Donostia ospitalea Euskal Autonomia Erkidegoko ospitalerik garrantzitsuenetako bat da. Bertan, emakumea langile kualifikatu zinguratuta erdituko da. Erditze egunean eta berehalako erdiberriaroan, emakumeei eta haien haurtxoei arreta ezin hobea emateko prestatuta daude langileak. Ama haurrentzako eraikina Donostiako Unibertsitate Ospitalearen atzealdean dago, eta bi eremu ditu. Aurrena, horma urdinak dituena, eta amarena, horma berdeak dituena. Kolore urdinak eta berdeak ospitalizazioko solairuei ematen diete izena. Erditzeen eta ordunen unitatea ama haurrentzako eraikinean dago, lehenengo solairu berdean, eta honako eremu hauek ditu. Obstetrizia eta ginekologiako larrialdien eremua. Larrialdi ginekologiko eta obstetriko baten ondorioz etortzen diren emakumeak artatzen ditu. Obstetriziako ospitalizazio eremua. 7 logela bikoitz, erizaintzako kontrola, obstetrizia kontsulta eta fetua monitorizatzeko gela bat ditu. Haurdunen unitatea. Ospitaleko ingresua behar duten pazienteak hartzen ditu, eta honako hauek izaten dira patologiarik ohikoenak. Garai aurreko erditzearen mehatxua, mintzen haustura goiztiarra, hipertentsioa, diabetesa, plazenta prebioa eta abar. Era berean, ospitaleko ingresua behar ez duten edo larrialdiko behaketan dauden pazienteak hartzen ditu. Hau da, erditzearen fase latentean dauden edo erditzea induzituko zaien emakume haurdunak. Erditze eremua. Erditzeko 9 gela ditu. Bat bainuontzi arruntarekin eta beste bat dilataziorako erditze bainuontziarekin. Eta horrez gain, obstetrizia larrialdietarako ebakuntza gela bat, monitorizazioa kontrolatzeko eremu bat, zesarea osteko suspertze unitatea, jaioberrien suspertzea, pediatria eta egongela ofisa. Erditzegunean, pazientea pediatriako larrialdietako sarreratik sartu behar da. 0 solairua urdina. Bertan, datuak eman ondoren, zeladore batek lagunduko dio obstetrizia eta ginekologia larrialdietako zerbitzura. Erizainak urgentziazko balorazioa egin ondoren, ginekologa baloratuko du pazientea. Obstetriziako pazienteak badira, ama fetuaren egoera baloratzeko probak egitea behar izan dezakete. Eta gero, alta emango zaie edo erditzeko gelan edo obstetriziako solairuan ingresatuko dira. Erditzeko gelan ingresatzean, emaginak eta erizaintzako laguntzaileak beren buruak aurkeztu eta harrera egingo diete emakumeari eta bikotekideari, eta erditzeko gela erakutsiko diete. Ohea, komuna, elementu erabilgarriak eta abar. Jaioberria identifikatzeko eta zaintzeko segurtasun neurriei dagokienez, amaren identifikazioa egiaztatuko da eskumuturreko batekin. Haren izena eta kode bat, identifikazio kita, jasoko dituena. Eskumuturreko horrek, jaioberriak bere izen abizenekin eramango duenarekin lotuko du ama. Harreran, jaioberria identifikatzeko baimen ageria azaldu eta beteko da. Talde multidisziplinar baten laguntzarekin, hau da, anestesista, pediatra, ginekologo, emagin, laguntzaile, zeladore eta abarrekin batera, emagin arduradunak eta arrisku txikiko erditzeetako erizaintzako laguntzaile batek egingo dute, eta konplikazioren bat gertatuz gero, ginekologia taldeak. Batzuetan, emagin egoiliarrek edo ginekologiako egoiliarrek egingo dute, gurea unibertsitate ospitale bat baita. Horregatik, baliteke erditzeetan, egoiliarrek parte hartzea, adjuntuek gainbegiratuta beti ere. Erditzean mina arintzeko, neurri ez farmakologikoak har daitezke. Oxido nitrosoa erabiltzea, ama mugitzea eta hainbat jarreratan jartzea, eta fitbol pilota edo ura erabiltzea besteak beste. Neurri farmakologikoen kasuan, anestesia erabiliko da. Paritorioan, goi mailako anestesiako taldeak mina arintzeko hartatuko zaitu. Epidurala da teknikarik seguruena, gogobetetze handiena eta efikazia altuena duena. Dosia pazientea kontrolatu dezake, eta blokeo motore minimoa sortzen du,
mugimendua ahalbidetuz, hau da, walking epidurala. Zesarea baten aurrean, dosia gehituta burutu daiteke. Emakumea esnatuta egongo da, eta honek jaioberriak amarekin kirofonan azaleko kontaktu zuzena izatea baimentzen du. Pediatra erditzean egongo da, ala behar bada. Eta jaioberriaren hasierako egonkortasuna baloratuko du. Bizkorketa motaren bat behar izanez gero, sehaska termiko batean egiten da. Horretarako prestatutako erditze gelako gune batean, gurasoen aurrean. Jaioberria umetokizkanpoko bizitzara ondo egokitzen bada, amaren larru azal gainean jarriko da, eta bertan egingo zaizkio hasierako zainketak. Batzuetan, jaioberriak neonatologia unitatera eraman behar izaten dira. Ospitaleko ingresua behar izanez gero, behar bezala identifikatutako jaioberriari profesional sanitario batek lagunduko dio, eta aitari, amari edo familiari dagokion informazioa emango zaio. Neonatologia unitatean taldean zainduko dugu zuen seme-alaba. Beti ere, familiak parte hartuta. Badakigu aldi horretan egindako eskuhartze guztiek eragin handia dutela aurraren eta haren familiaren etorkizunean. Horregatik, familiako garapenean oinarritutako zainketak ematen ditugu. Erditzea zesarea bidez egiten bada, presazkoa bada, operazio gelan bertan egingo da, erditzeko gelaren barruan. Badira, arrisku handiagoko erditze batzuk, hala nola erditze bikoitzak edo ipurdizko erditzeak. Ginekologoek hartatzen dituzte horiek. Arrisku txikiko erditzeetan, emagina arduratuko da asistentzia emateaz, prozesuaren hasieratik amaierara arte. Batzuetan, erditzearen amaieran tresnaren bat erabili behar izaten da erditzeko. Hala nola, bentosa, forcepsa edo espatulak. Erditze horietan, ginekologo batek edo ginekologiako egoiliar batek ematen du beti asistentzia, adjuntu batek gainbegiratuta. Erditzea zesarea bidez amaitzen bada, ura erditzeko gelako operazio gelan egiten da. Arrisku txikiko zesareen kasuan alden guztietan, ama eta jaioberria upipera eramango dira berehala laguntzailearekin batera. Gela horretan, ama eta haurra modu intentsiboagoan zaintzen dira ebakuntza osteko lehen orduetan. Hospitalizazioko solairuan esleitutako gelara eraman arte. Erditu ondorengo 2 orduetan, emakumeak erditzeko gelan egongo dira. Bertan, hasierako zainketak egingo zaizkie amari eta aurrari, eta amagandiko edoskitzea sustatuko da. Azala azalaren kontra jarriz eta lehen hartualdia arrakastatsua izan dadin lagunduz. Erdiberria solairura igo aurretik, protokolizatutako zainketak egingo zaizkio jaioberriari, eta dagokion azterketa egingo zaio amari. Zilborresteko odola eman daiteke, zenbait irizpide betetzen badira. Gero, erditzeko gelatik erdiberrien solairura eramango da. Erdiberrien solairua 4. solairuan dago, gune berdean, eta gela bikoitzak daude. Gela horiek pisoiala aldatzeko eta aurra garbitzeko gela batekin lotuta daude, sehasken bidez. Aurra sehaskatik pasatu behar da beti, gelatik atera gabe. Solairu honetan, emaginek, erizaintzako laguntzaileek eta ginekologoek emango dute asistentzia. Senidei jakinaraziko zaie, beraiek direla haur jaioberriaren zaintzaren arduradun, eta ez dela haurra gelan bakarrik utzi behar. Zaintza beste norbaiten esku uzten badute, horren berri eman behar dute. Jaioberria, unitatean bertan edo beste unitate batzuetara leku aldatzeko, amak edo aitak edo haren ordezkariak lagunduta egingo da. Jaioberriaren identifikazio eta zaintza protokola irakurri behar da. Pixoiala aldatzeko, sehaska romira biratzen da, aurra gelatik atera gabe. Gaur egun, badakigu zen garrantzitsua den lehen orduetan, amaren eta aurraren artean etengabeko kontaktua izatea. Horregatik, ohean bertan jardungo dugu, zuen aurrarengandik ez banatzeko. Hori ezinezkoa denean, jaioberria leku aldatzeko eskatuko dizuegu, profesional batek lagunduta. Amari, konstanteen, egoera orokorraren, umetokiaren eta odoljarioaren eta perinoaren egoeraren balorazioa egingo zaio egunero. Emagin batek baloratuko dute erditze autozikoetan. Erditze instrumentatuetan eta zesareetan ginekologoek baloratuko dituzte. Mina kontrolatuko da eta doskitzearen hartualdiak baliotsiko dira. Baita bularra hartzeko laguntza, posizioa, xurgatzea edo edoskitze artifizialaren euskarria ere. Gurasoei jaioberriaren zainketak irakatsiko zaizkie. Garbiketa, pisoiala aldatzea, zilborrestea sendatzea, konstanteak hartzea, temperatura, oxigenoaren asetasuna, bilirrubina, pisua, mikzioen eta eginkarien kontrola, pediatrak bizitzako lehen 24 orduetan egindako berrikuspenak,
jaioberrien hipoakosiaren detekzio proba eta metabolopatien baeketa. Pediatrak jaioberriaren hasierako azterketa bat egingo du lehen 24 orduetan, 24 eta 72 ordu bitarteko egonaldia baloratzeko, erditze motaren arabera eta amaren eta haurtxoaren egoera baloratuta. Baita 24 ordura alta goiztiarra emateko aukera ere, irizpide jakin batzuk betez gero. Horren ondoren, emaginarekin hitzordua izango dute 48 eta 72 ordu bitartera. Pisua, amagandiko edoskitzea, amaren eta haurraren egoera eta orpuaren proba baloratzeko. Honako hauek dira alta goiztiarraren onurak. Ospitaleko egonaldia laburtzea eta horrekin batera amak eta haurrak infekzioa jasateko arriskua murriztea. Ama lasaiago egotea eta aldela amagandiko edoskitzea ezartzea. Baita amak eta haurrak hobeto atseden hartzea ere.